ber, orain arte, seme alabak izan arte, uste nuen pentsatzearekin bakarrik nahikoa zela. Ez, dut jasan. Ez du sentitu hori nire inguruan. Opa, kaixo. Ongi, lanean, mentxe, ja, ostiraleko azken minutuak ja erretzen. Aupa, kaixo, zer moduz, ongi. Orain da berriarekin eta eskontzak direla eta lan nahikotxo, bai. Bi gauza egite ditut nik hemen, alde batetik tailerrak eta bestetik neurrira egindako arropa. Tailerretan denetik dut, jende gaztea, 70 urtera arteko Andreak ere. Eta neurrira egindako arropan gehiago emakume helduak, 50 urtetik goreko emakumeak edo. Tailerra ikusitaia ez, gizon bat ona sartzea arraroa da. Sartzen diren gizonak askotan sartzen dira hola, nora sartzen naizen, ze ikusten dudan, bere neskari, bere emakumeari, bere amatxori opari bat egiteko sartzen dira. Normalean, zergatik emakumeak, erakargarria da hau estetik aldetik, sentsibilitate berezi badu espazioa, eta hori nik uste dela emakumeok duguna ere, ez? Estetika eta sentsibilitate puntu hori. Ez dut esan nahi gizonek ez dutenik, baina, agian beti egokitu zaigu hori gehiago emakumeei. Jende harritzen da, ikustean hemen, hori emakume gaztea ikusten naute, eta emakume asko jostunak izan direnak, aike, grazia, no? Zen gaztea zara eta jostuna eta nola horla, eta harritzen dira. Eta bai, egia da lehen beti erlazionatuta egon dela ofizio hau emakumeei, gizonei ez zieten hau erakusten. Eta azkenan ikuste izan dela beti jostea emakumeak elkartzen ziren taldeka jostera. Orduan zen beraien espazioa ere, ez? Nolabait beraiek josten zuten bitartean, beraien gauzetaz hitz egiten zuten, beraien arazoetaz, beraien bizitzataz, ez? Emakumeak guztiok dakigun bezala etxetik gutxi ateratzen zirelako, lehen, aspaldi esan nahi dut, ez? Gizonek bazuten bere espazioa, lana etxetik kanpo egiten zuten, emakumeek berriz etxean, ez? Orduan nik uste izan dela emakumeen nukleoa, ez? Jostearena. Hau ofizio bat da beste bat bezala, nik uste lagunak izan daitezkela, zergatik ez. Egia da emakumeen mundua dela jostunarena, baina egia da jostun famatuenak ere, edo famatu bat, ni beti buruan dut berdina, Balenciaga, kriston jostuna zela ere, eta gizona zen. Nik ez dut erlazionatzen ofizio hau feminismoarekin edo matxismoarekin, bai emakumearen munduarekin. Autobus hartu eta korrika. Astean zehar eta eskerra gaur ostirala dela eta denda ixten dut ostiraletan umeekin egoteko, arratsaldetan. Askaltzera. Koitut argiak? Argia? Zali koitut argiak. Askaltzera tita batean, sukalde arditxukun ustera, posible bada eta txikien bila. Bai, hola da, bai. Bila besa galdu dugu, hurrengo hartuko dugu. Hau dela nire ratotxo, hola, bila besan esertzen naizen momentu oro, eta deskantzatzeko modua uniretzat. Oraindik uste duzue, arropak hasiken, motxilak enduta, eskerrak lehenengo solairua dela. Etxean sartu. Hemen dena prest, taper platertxo batean,
Ja, mikroondasean sartzeko prest janaria. Normalean, bueno, senarrak oso sukaldari ona da, eta normalean beti prestatzen du janaria o gauetan, eta nire amaginarrebaren ere laguntza asko dugu alde horretan, berak taberna badut askotan ekartzen digu ja janaria egina, zik alde horretatik bada lasaitasuna da, ze janaria prestatzearena, bazkaria prestatzearena lan asko da. Beste batzutan, goizetan, esnatzean, bazkaria prestatzen dut, edo prestatzen dugu, bai. Etxeko lanak normalean nik egiten ditut, baina ni oso exigentea naizelako nire buruarekin eta gustatzen zaidalako gauzak nire modura egitea. Eta normalean bai, nik, baina hori da nire errua, Osea, bueno, ez daki nire errua, nire rola, nik hartu du rol hori eta horrela egiten ditugu etxeko lanak. Hasieran seme-alabarik ez genuenean eta bakarrik bizi ginenean, bai. Baina gero ja, bueno, erabakin genuen edo, bueno, pues nik egitea, bai. Gustatzen zaidalako ere, etxea txukuna egotea eta, bueno, exigentzia puntu bat dudalako, bai. Guk nahiko ongi bazkaltzen dugu, Osea, beti saiatzen gara gauzak egiten, denetik. Orduan bai, eske denbora behar duzu hori egiteko. Eta beti barlujoari begira. Nire guardiak dira nahiko estresanteak. Azkenean, denda itxi ordu bat aterditan, ordu bitarako etxean egon beharko nukeia bazkaltzen, behintzat eserita bazkaltzeko, eta gero aurren bila, azkenean 45 minutu ditut, bazkaltzeko aurren bilai bateko eta sukaldea nahiko lapainatua usteko. Hola da, beti ez dira gauzak kronometratuak ateratzen ere. Azkenean sakrifizioa da, aurrak izatean, nire kasuan aurra izatearena ez da historia, zen bakarrik egongo banin, dendan bazkaldu o lasaiago egon, baina aurrak erdian daudenean, azkenean horrela izan behar du. Ze bestela, aitona amonak hor daude ere, baina nik ez dut hori erabaki azkenean nireak dira labak eta nire responsabilitatea dira, orduan alik eta beraiengatik alik eta gauza gehien egin behar dut, nik hori aukeratu dut behintzat. Nik sakrifikatu behar ditut gauza batzuk, beraiei emateko beste batzuk. Hola da. Zu emakume bezala, o zu ni aiora bezala ez nintzen aiora. Osa, nintzen nire aldaba dira debat albire, orduan nintzen deba, nintzen elbire, nintzen dena nintzen, baina ni ez nintzen. Ez da izpilura begiratu ere, ez nuen egiten askotan, tita, venga, fum, dena azkar, dena perfecto, dena ongi egotea, dena zainduta, dena... Azkenean emakumeok hartzen dugun rol hori ez da inbeste aldatu, nik usteo behintzat nire inguruan, ez da horren beste aldatu, emakumearen rola etxearen inguruan. Agian ni beti esaten dute, nik nire buruarekin oso exigentea naizela eta gauzak, niri gustatzen zaizkit gauza modu batez egotea eta esan nahi dut txukuntasunaren aldetik, gero semeak alabak izan baditut ere, azkenean gureak dira, ez? Kasu honetan nire eta nire senarra denak dira, orduan gure responsabilitatea dira ere. Orduan aitona amonak hor daude, baina nik ez dut beraietaz tira egin nahi ere, nik aldudan guztia egitea nahiko nuke eta saiatzen naiz egiten, baina prezio bat du, horrek prezio bat du eta estresaren prezioa da niretzat.
Zuk ez dakizu zer den ume baduzuna izaten duzun arte. Ez da historia bakarrik umea izatearena. Historia da, umeaz izateaz aparte baduzula lan bat, baduzula bizitza bat. Eta hori guztia mantendu nahi izatea oso zaila dela. Ematen du historia bai, lortu dugula kristona, ez? Bai, emakume langilea, emakume ama langilea, emaztea, o dena delakoa, lortu dugula kriston aurrera pausua edo horretan, baina nik uste ez dugula lortu hainbeste. Zeni ama izateaz aparte langilea naiz, gainera bere lan asko maite duen langilea, eta askotan lanak alde batera utzi behar izan ditut ama naizelako, inolako laguntzari gabe, kanpoko laguntzari gabe. Ez dut esaten etxekoa, esaten dut instituzioek ez dute ere laguntzen horretan, ez duzu diru laguntzarik gauza bat bestearekin konpaginatzeko, ez da bat erreza. Orduan, ez da ama izatearen historia da, sartu garen zirkulo horretan. Exigentzia puntu hori egiten du zure burua emakume bezala edo pertsona bezala sakrifikatzea. Nik horrela ikusten dut. Ni orain ja ulertu dut zein den nire papera garai batean, orain, eta nire momentu honetan nire papera hau da. Eta orain onartu dut, hau izan behar dela. Gustorago nago nire buruarekin onartu dudalako, behintzat nire bizitzaren parte batean, momentu honetan, hau izan behar dela. Orduan tira, pozik alde horretatik ja onartu dudalako, hasieran ni oso haserre nengoen nire buruarekin. Ez nuelako izan nahi tipika madre del siglo XVIII. Beti dugu hor historia hori nik uste, seme alabekiko. Lotura berezi hori ez gaituzten hausten gura aitatxoi bezala, gizoni bezala, ez dakit, desinibitzen. Oso desberdin ikusten ditu gauzak berak, gauza asko, nik egite ditudan gauza asko berak ez ditu lertzen egin behar direla. Adibidez garbiketaren historia, o txukun egotearen historia, etxea edo beraretzat hori superficiala da. Alabei, tontakeri bada, baina askasalak moztu behar zaizki, askasalak dituzte, osea, berak hori adibidez ez du inoiz egin, esan nahi dut. Badaude gauza batzuk emakumeak beti hor gaudela. Eta ez esaten duena, agian bere bikotea o ez dakit, ez la hostia. Baina nire inguruan, normalean, beti emakumeok lan gehiago egiten dugu etxean eta aurren zaintzan. Nik baietz uste dut. Zein da konpontzeko modua. Ez egitearena, nik askotan pentsatu dut, gaur egingo dut huelga, greba, gaur ez dut garbituko, ez diet alkasalak moztuko, ez ere esan gabe, ez dut ez ere esango. Baina, eta nola konpontzen da hori? Ez dakit. Ez dut horren desberdina ikusten nire amak eramaten zuen bizitza, nik eramaten dudana. Desberdintasuna ikusten dut gauza batean. Ni etxean egoteaz aparte, kanpoan lan egiten dudala. Eta hori, motxilan beste argi bat da. Ni aldatzen nago nire moduan, aldatzen nago. Ez dakit aldarrikatzen, nik nire bikotearekin, batez ere nire alabei gauzak erakusten. Eta saltzen eta ez hitzen, beste modu bat dagoela bizitzeko ere eta borrokatzeko.
gustatzen zait ratotxo hau, etxetik irten 2 minutu dira, 3 minutu ez, baina zigarroa piztu eta hola eguzkia dagoenean eta txikiak hartu aurretikoz momentutxo hau ere disfrutatzen dut. Bai, hemen, poltsan ez da, gordeko ditugu. Nire ordutegia nahiko murriztua da beraiekin egoteko, orduan eta senarrarena ere lan egiten du etxetik kanpo ordu pila, etxera etortzen denean ja gaueko kasi 8 dira, orduan aurreskolara normalean nik beti eramaten ditut eta aurreskolatik jaso ere. Eguerdiko tartetxo hori beraiekin egon 20 minutu, eta astean zehar, asteartetik asteazkenera gurasoekin utzi, osea aitonamonekin utzi. Senarra ikasten dago ere orain oposaketak, orduan ni nago gehiago aurrekin. Baina, bueno, berak ere astean zehar hemen egongo balitz, banatuko genituzke, ziur nik lan gehiago egingo nukela, edo ez dakit, horrela, moldatuko ginen. Faltan botatze dut agian ratotxo arratsalde batez edo ni bakarrik egoteko arratsalde bat izatea. 2-3 ordu berdin zait, baina hori, nire burua zaintzeko, edo nire buruarekin egoteko, edo nahi dudan egiteko tartetxo batzuk izatea. Baja izateko aukera dugu mundu guztia bezala, osea emakume guztiak bezala. Baina, autonomo izan da gauza aldatzen da, ze aldituzu 4 hilabete horiek disfrutatu, baina azkenean nik nire kasuan egin genuena izan zen nik 2 hilabetetaz disfrutatu, 8 astetaz eta senarrari eman nizkion beste 2 hilabeteak. Orduan, pizkat paradogikoa da, baina berak disfrutatu zituen nire amatasun nire 2 hilabete, aitatasunaren hilabete bat, gehi laktantzia denbora ere berari eman nion. Ze ni ezin nuen denda utzi ere, eskerrak ere berak altzuela hartu. Ze bestela, ez dakigu nola egingo genukeen. Bakarrik 2 hilabete disfrutatzea txikiarekin oso gutxi da, batez ere lehenengoarekin, ez? Eta gero kaineroa izan zen, ze azkenean, txikiek jarraitzen zuten titia hartzen, biberoi atera bar nuen, titia eman, izan zen nahiko kaotikoa, baina ja pasada. Bikotean biok lan egiten badugu, laguntza behar dugu, alde batetiko bestetik, bestela ezinezkoa da. Bikote kide bat edo egon behartzen lan egin gabe, bestela ezinezkoa da. Eguraldi ona. Nik beti esan dut haurrak direla gurasoekin egoteko, ez aitonamonekin egoteko. Orduan, bilatu behar da nolabaiteko oreka, bestela ezinezkoa da. Niri beti parkean egotea eta aspertzen lagunekin baldin badago, deba batez ere 3 urtekoa handia dena, lagunekin baldin badago eta bai, ez, parkean egotea baino bestela paseora joatea gustatzen zait, Iruñera igotzea, ez dakit, dendak ikustera, bai, aldatzea pizkatxo bat. Ez dakit reportaia ikusita gero, bai, nire buruan nola ikusten dudan, nik esan dudan guztia sentitzen dudalako esan dut eta argi ikusten dudalako. Lehenengo gauza da onartzea ze egin dugun, ze sortu dugun, jakitea ere non gauden eta guk erabaki dugula bizitza hau izatea, lana izatea eta egiten dugula guztia nahi dugulako. Baino laguntza behar dugula eta hori onartu behar da. Eta laguntzen utzi behar gara ere eta gauzak egunerokotasunean bizi, naiz eta dena oso programatua izan azkenean batzutan gauzak desprogramatzen dira batez ere aurrekin, orduan nahita nahi ez laguntza behar da eta laguntzen utzi. Hori da nik adibidez zaidana gustatzen edo besteek laguntzea, baina azkenean behar da laguntza. Ni oso sentitu naiz, batez ere etxean eta hemen ere, ez? Estres momentu hori pasa da, eguerdiko estres momentu hori pasa da, ostirala da ere, eta hori nabaritzen da. Eskerrik asko Aioa. Bai, zuei. Dutxa biharko utziko dugu, ez da? Eta hori. Agur.
sea